hasi da ekitaldia. Barkoseko dantzariak oholtzara gonbitatu nahi ditugu. Dantzariak gonbidatuta. Bueno, berela ikuskizuna hasiko dalako dantzarien tarte txiki hori ere ikusiko dugu. Urtsa ze momentu, ze momentu eder irtera hau. Bai, urtero, momentu irtera beti da momentu itzela. Momentu unkigarria eta neu asko unkintzen hau. Bai, dantzariak. Hemendik horre jarri duenarekin ez dut oso ondo ikusten. Korrikaren abiatzea sustenean ikusi behar dugu atarratzetik Barkoseko dantzarien dantza zoragarrian zuten eta ikusten ari gara Pantxika, zederra, Hori da, eta entzun dugu, dantzaren bidez ere anitz euskarari lotzen direla, eta Barkosen bai, bada dantza talde polit bat, eta Siberoko hainitz herrietan ere bai. Eta zenbat gazte, dantza taldeetan. Bai, eta berritza elkarteak, taldeak egiten duen lan izugarriaren fruitua da hau, eta espero dut ere horrela segituko dutela, eta horiek ere argitan izatea merezi zuten dudarik gabe. Urtsa esaten